Bueno, eta kamaran bestalde, hortzen ikusten ari gara, Iñaki Beltran, egunon eta Egunon, ongi etorria, Iñaki. egunon, Bueno, egunon. Lekarozko zuzendaria, Lekarozko institutuko zuzendaria, zenbat ikasle daude une honetan etxean, klaseak jasatzen. Bosteun bat ikasle gure institutotik, bai. Beraz, Daude etxean, zuentzat erronka berria erabat, ez? Ikasle bai. guztiei nolabait ere ikasketak burutu ahal izatea etxetik, Mm. online. Bai, erronka eta, bueno, lehenago ere hasia ginen, Classroom eta horrelako tresnak erabiltzen, baina puntualki. Baditu Chromebookak lehenengo eta bigarren DBH-en erabiltzen ditugunak, baina egia da orain etorri zaigula dena bapatean eta orain gaudela buru belarri teknologia hauekin, bai. Bueno, gainera, Erronka. hasiera batean bazidurien epe bateko izango zela, orain ja beste gauz batzuetaz horrazen da. Azkenean, posible izango da urtengo urtean fisikoki ja klasera joatea, edo hori ematen altz da ja galdutzat, oinik ez dakizue. Ez dakigu, bilera bat egin behar dute eta bildu ondoren ere ez dakit ausartuko diren esatera itzuliko garen geletara. Gaur entzun dudanagatik beste komunitate batzuetan ere oraindik ez dute hori zehatz mehatz adierazi. Orduan zalantza dugu eta nik dauden bezala gauzak eta nola itzulera ere pausoka egin behar den, zaila ikusten dut. Zaila ikusten dut, baina ez dugu berririk. Espero dugu orain ditugun jai egun hauetan erabakiren bat hartzea, jarraibide batzuk bidaltzea eta horrekin jokatu beharko dugu. Ez dakigu momentuz. Pentsatzen dut, lehentasun batzuk badaudela, adibidez, batxilergo bigarren mailakoa batez ere, hori hor bukatzen dutelako, gero froga selektibitatea edo izatzen dute, eta gero unibertsitatera joan, beraz, hoien kasua aipatzen da, eta gero baita ere laugarren DBH okerez banago, ere saltua eman beharra dago, hor ere nola kudeatzen ari zarete guzti hori? Bueno, bereziki egia da gehien aurreratzen ari dena dela bigarren batxilergokoa, ze hauek BEUS-eko froga bat egin behar dute, hor ja lanean ari dira koordinatzaileak eta unibertsitateko arduradunak, ja moldatu behar da froga, eta bueno, ari dira ere galdeketa batzuk egiten zentru guztietara, nola ari diren ematen irakasgai bakoitzean eman beharreko edukiak. Hor aurreratzen ari da, eta lan bat egiten ari da pixka bat dena kontuan izanik zein den egoera ongi egokitzeko. Eta gero, DBH-en zai gaude, promozio laugarren mailako hori nola ebaluatu behar dugun. Ez da berdina izango itzultzen bagara, nola itzuliko garen, eta bestela, tresna guzti hauekin, modu batea edo beste ari garaia ebaluatzen, eta zehaztu beharko dugu, nola zehatzago nola egin, frogarik egingo dugun, online egingo dugun, baina hor gaude pixka zai orain jarraibideen zai. Bestea, esaten dizudan bezala, BEUS-ekoa, ja egin dira galdeketak, koordinatzaileak ari dira nolabait ere doitzen froga oraingo egoerara, moldaketa batzuk egin dira, eta hori aurrera dijoa, hori bai ari dira. Hor batez ere beti erraten da, batxilergo bigarren urte hori urduritasuna unitzekin bizitzen dutela ikasleak. Kasu honetan, honik are gehiago, dena berri delakotz. Bai, urduritasuna ziur urduri daudela. Ni konkretuan ere ematen diet irakasgai bat ematen dut, marrazketakoa, eta ari dira ongi lanean, beste irakasleak ere izan dugu bilera, atzu izan genuen koordinazio bilera ere ikastetxekoa, eta aipatu genuen gaia, eta ikasleak ongi ari dira, irakasleak ere bideo bitartez, Classroom plataformaren bitartez, eta zuzenekoa batzuetan eta beste batzuetan bideoen bitartez, lanen bitartez egiten ari da lana, eta printzipioz ongi doala esango nuke. Informazioa ere bildu nuen, eskatu zigutelako unibertsitatetik, ze eduki eman genituen arlo bakoitzean, eta printzipioz ari gara, eta esaten dizudan bezala moldaketarekin nik uste,
eta saiatuko gara ikasleak lasaitzen, dena ongi joango dela. Bueno, eta orain ikusi dituzuen tresna hauek, egoera honek halabeharrez, bortxatu dizuen egoera honek erakusi dizue, baitere beste irakasteko modu bat, ez da inona, zengatik hainbat aipatzen da telelana, hainbat aipatzen da, zuzenekoa hobea da, ze iritzi duzu? Osagarri bezala, ongi dago, esaten dizuan bezala, teknologia berriak poliki-poliki txertatzen ari ginen zentroan ere. Bai, Classroomen bitartez, eta ikasleak azkenean jartzen ditu beste egoera batean, eta beraiek ere, nolabait ere, esfortzu ezberdin bat egin behar dute ikasketa prozesu honetan. Baina klase presentzialak, aurrez aurrekoak, nik uste ezinbestekoa direla. Eta ez dela gauza bera, azalpenak zuzenean ematea, galdetzea, eta dagoen harreman hori eta azalpenetan ere ez da gauza bera. Noski, gauza asko egiten ari garela, eta zuzenekoa, orain ari garen bezala, plataformoen bitartez ere egiten dela, baina ez da gauza bera. Harremana eta zuzenekoa eta ikasleekin dagoen beste kontaktori nik uste ezin dela ordezkatu. Osagarria da, baina... Motibatzeko ere zuzenean hobe, zer nahi dut motibatuagoak egon daitezke agian ikasleak. Azkenean hori edozein beste gauzetan bezala, orain jende harremantzen ari da etxeetan, tresnauen bitartez, eta ongi dago, eta behar bada, harreman batzuk lehen etzen dituenak hainbeste ematen ari dira, baina ez da gauza bera. Ez da gauza bera elkartzea, komunikazio hori zuzenekoa, ez da gauza bera. Beraiek ere behar dute gertutasun hori, behar dute azalpena, galdetzerakoan, zuzenean entzun, ez da gauza bera. Baina, momentu honetan, esan daiteke ere, asko aurreratua zegoela, eta orain, eman beharreko berri hori, gutxi gora bera, ari garela bermatzen. Nik uste teknologiak duela bere espazioa, eta lagungarria dela, eta beharrezkoa dela, eta gaur egun lan asko bide horretatik bideratuko direla. Baina irakaskuntzan, nik uste aurrez aurrekoa ezinbestekoa. Beraz, irailan berriro itzuliko da Segurazkire geletara, ordungo bai. Hor, beste ikasturteak, horiek agian berreskuratu beharko dute zerbait, horre nola ikusten duzu datorren urtera begira, beste ahalegin bat gehiago egin beharko da? Oraintxe izan dugu bilera gure artean, esan dizudan bezala, azkenean zai gaude ere, zer esaten diguten, jarraibide batzun zai, baina nik uste azkenean, eta hori da pertzepzio bat, ikasle guztiek ez dute berdin eramango prozesu guzti hau, ez? Orduan, naiz eta kursoak aurrera egin, eta minimo batzuek beteta gainditu, egia da, geldituko zaiela zerbait berreskuratu beharra nik uste, ez? Azkenean, ez da gauza bera, ikasle guztiek nola eramango duten prozesu guzti hau, eta behar bada, datorren ikasturtean kontuan eduki beharko dugu, behar bada ez, seguru, kontuan hartu beharko dugu aurtengoa, eta, utxune batzuk gelditu baldin badira arlo batzutan, hurrengo urtean berriro ere berreskuratu, eta aurre egin suertatzen den egoerari. Baina esaten dizut, irizpideak beharrezkoak dira orain jasotzea, guk ere jakiteko denek nola jokatu eta nola bideratu datorren ikasturtean. Baina ez dut arazorik ikusten ere edukiren bat, hurrengo urtean berriro ere berri ikusi behar bada. Azkenean, maila batetik bestera pasatzen denak, ikastetxe beran egongo da ikasle hori, jarraipena izango du, ezagutzen dugu informazio hori ezagutuko du. Datorren ikasturtean irakasten dion irakasleak eta egingo da. Eta ze eduki izaten dire, gehien egokitzen direna, edo erraixago egokitzen direna, online eta modu hauetan lantzeko? Galdera zaila egin didazu. Azkenean ez naizelako ni eduki guztietan ari naizena pixkat hori
esperientzia hori izaten, orduan, zailiten zait esatea zin izan daiteken zailena. Galdera zaila egin didazu. Nik uste gaur egungo tresnekin eta orain ari garen bezala denak transmititu daitezkela. Hau da, irakasle bakoitzak orain baloratuko zuen eta baloratzen du. Nola transmititu zerbait berria baldin bada, seguraski erabiliko du zuzenekoa, hau da, konexioa eta pantailaren bitartez, bideoaren bitartez, klase bat izango baliz bezala, eta ariketa baldin badira beste tresna batzuk erabili, partekatu edo testen bitartez, egin klasunen testak egin, edo artxiboak bidali eta berbidali ikasleak, baina azalpenak emateko nik uste orokorrean guztiok, adibidez Meeten bitartez, dela Googleek eskaintzen duen tresna bat, egin dezakegu. Zailagoa den, zein den, ez dakit esaten. Zaila egiten zait, erantzute, argi dago gorputz hezkuntza, okurritzen zait orain gorputz hezkuntzak planteatuko ditu ariketa batzuk. Baina ez da gauza bera gorputz hezkuntza zuzenean ematea. Eta beste irakasle batek entzute maite esango, eta gurea ez da. Orduan, zailak nik uste guztia direla, eta hemen ari gara esan duzun bezala, hau guztiz berria da, eta ariketa saiakena ondien egiten guztiak. Eta zailtasun puntuak dena dute, ez da gauza bera. Orduan, bukaera noizko izango duzuen ere, ez duzue beraz, aurtengo urteare alde hortatik agian arraroa izan daiteke. Nahi dut, zuen lan orduetan, diot, eman dezagun normalean, horre, uztailan ja, nola baitere oporrak hartzerik balemazen duten, aurtengoan hori ere agian zaildu egingo da zuentzat, edo nola ikusten duzue. Edo epeetan iruditzen zaitzu betetzen ahal izango dituzuela egin beharreko guztiak. Ez naiz ausartzen, nik uste irekita dagoela ere ikasturtearen luzapenaren aukera. Baina hori da nik nire ustea, ez dudana inundik informaziorik jaso, baina hor dago aukera ere. Uztaila hor dago ere, luzatu daiteken, ez dakigu, baina hor dago. Eta aukera hori baztertzea ere, ez dugu zergatik baztertu behar, nik uste gerta daitekela, luzapen txiki bat, gure lanak bukatzeko, ongi ebaluatzeko, ongi baloratzeko bukaera. Luzapen ere hor dago, baina ez dizut esango, ez dugu bat ere informazio hori momentu honetan. Bilera bat egon behartzuen gaur, ustez, eta zai gaude, abertze berri ematen dizkigute, baina nik ikuste ditut aukera guztiak irekiak, azkenean pixkat gehiago luzatzea, uztaila ere hor dago, badakizue BEUSA ere hemen, Nafarroan badirudi ekaina bukaeran izango dela, baina badaude beste komunitate batzuk esaten ari direla, igual uztaila aldera egingo dutela, nola ez diguten zehaztapenik eman, aukerak irekiak dira, ez nuke baztertuko. Bueno, eta zer egingo du Iñaki Beltranek konfinamentua agitzen den lehendabiziko egunean? Segura eski bizikleta hartu eta buelta handi bat eman. Egia esan gogorra, pentsatze dute nahi gogorra egiten ari zego etxetik atera gabe egotea. Aujetakin kontu egun horretan. Nik uste eskatu beharko dela txanda, adibidez izpegira igotzeko txanda eskatu beharko dela. Ez dugu, segura eski hongo da kolapsatua dena. Ederki Iñaki, mire esker, lekadozko ikastetxeako egoera bizkota saltzegatik, izan ongi eta lehenbailen bukatu da dira dena. Berdin, zuei ere.